Batik bat gaurko prentsaurreko azaldu deuna izan da azken hilabeteotan izan deun bilakaera eta jarraitzen deula aurreko egoera berdinen, Asuncioneko egoera okerrera dijola, bai osasun zerbitzu aldetik eta baita langileen lan baldintza aldetik, behin da berriz aipatzen ditugun lankarrak geroz eta handiago diela, eroste ahalmenan galera ikaragarri edala, lan jarduna administrazioko langileena baino asko handiagoa dela, ratio aldetik Asuncionen Zumarrata Donostiko ospitalen baino ratio handiagoekin lan egiten dela, orduan egoera geroz eta okerragoa dela eta osasun zerbitzu ere gainbeheran dijola. Langile juten nahi die, bai erizainak, garbitzaiek, auxiliarrak, medikuk eta bar, infrastrukturaketako inbertsiok minimok die, eta gauzak hobea joan beharren okerra da zela, ez? Eta burruka honek eta lanuztek eta grebak eta eraman gaituna dela gure borroka sozializatzea eta eskatu genion hilabete honetan Osasun Saileko salburui Ion Darponi bilera bat eta otsaiak 14 bildu ginen behakin eta aipatu genion zeintzan Asuncioneko osasun zerbitzun egoera, baita zeintzan langileen egoera eta baita aipatu genion osasun zerbitzun egoera kezkagarria zala langileen lan baldintzakin lotura zuzena zeukela, ezta? Horren arira esan ziguten behaiek osasun publiko inguruko jarraipena egiten zutela eta erantzun geniena izan zen osasun publikoa eskaini behar dela eta guri bai langile eta baita erabiltzaile bezala gehien kezkatzen ziguna zala eskaintzen den arreta hori, baino arreta hori eskaintzeko baliabidei ere erreparatu behar zaiela. Eta ikusten genula beharrezkoa zala lehen esku hartzea, kontutan hartuta klinika kontzertatua dela, ez? Eta diru publikokin gestionatzen dela, eta behaiek horren jarraipena eta hor zer esana badutela. Eta zer in behar dutela, eta baino, ointzen gaude momentun, bilera egin genuen, esan ziguten, behaiek Asuncioneko nagusikin eta biltzea zirela eta bartabar, baino ez dugu hobekuntza nabarmenik nabaritu, eta horren arira, otsaiako 21 ere parlamentun izan ginen, EH Bildun bidez, lortu genuen parlamentune baita gure egoera eta batik bat Tolosaldeako osasun zerbitzun egoera zeintzan azaleraztea, gurik eskatzen gaitun larritasun honek ezagutaraztea eta hau zabaltzea, ez?